Nerea Baldak zure arnasa zaintzeko eleberria aurkeztu du Donostian. Musikaz eta literaturaz bustitako kontakizun honetan, zaintzaren gazi gozoak, nerabezaroaren arrakalak eta ustekabeko harremanak jartzen ditu erdigunean Irurtzungo idazleak. Zaurgarritasunaz eta erresilientziaz mintzo naiz, baina batez ere ekarri nahi izan dut lehenera zaintzaren gaia, zaintzaren gazi gozoak nolabait esateko. Eta horretarako abiapuntua izan da, ama baten eta bere alaba nerabearen arteko harreman gatazkatsua edo esango genuke. Alize, esate baterako, liburutegian ezagutzen duen, protagonistak liburutegian ezagutzen duen emakume ilun xamar bat, hola misterio puntu bat edo ematen diona tramari. Eta Demetrio agurea eta bere zaintzaile gaztea, nunkui. Eta haien artean sortzen den nolabait sare bitxi bat edo protagonista ardatz daukana. Eleberri hau hasi aurretik egokitu zitzaidan amatasunaren inguruko idazketa eta irakurketa tailer bat antolatzea. Eta horren ondoren, 2023an izan zen zaintzaren inguruko greba orokorraren harira ere, eskatu zidaten zaintzaren inguruko olako tailer batzuk antolatzea, irakurketa eta idazketaren ingurukoak. Eta hor, aritu nintzen, olako testuak eta irakurtzen, eta pixka bat horrek, nik uste dut horrek piztuta edo giro horrek piztuta edo hasi nintzela ni liburu honekin. Eta orduan, abia puntu bezala hartu nuen, momentu horretan ezagun zitzaidan harreman bat, eta hori da ama eta alaba nerabearen arteko hori. Liburu honetan garrantzi handia hartzen dute liburuek eta musikak, ez? Batez ere protagonista eta Alizeren arteko harremana horretan oinarritzen da. Protagonista liburu zaina da eta Alizeri liburuak gomendatzen dizkio. Liburu hauek dira benetako eleberriak, literatura unibertsaleko eleberria dira, gaur egun euskaraz irakur daitezkenak. Eta Alizek gomendatzen dizkion kantak dira gaur egungo kantak, euskal musikako kantak. Eta nolabait haien arteko harremana, olako elkarrizketa bat edo sortzen da, liburu eta kanta horien bitartez. Badira bi kanta hasieran agertzen dena eta bukaera aldera agertzen diren bi kanta, eta horiek ekarri ditut hasierarako bi aipuetan. Kanta horiek dira Esan ezinen oraindik eta Gorka Urbizuren Janela bat. Idazten hasi nintzenean, nolabait buruan izan nuen soinu banda edo izan zen oraindik kanta horrena, ezta? Hor dio oraindik gogoan dut nola hautsi nintzen, eta berehala kanta hori entzun nuenean lotu nuen nire protagonistarekin. Eta gero ja bukaera aldera, atera zen beste kanta hau, Janela bat, eta orduan iruditu zitzaidan horko beste esaldi bat, gero izenburura ekarri dudana, zure arnasa zaintzeko, nolabait horrek betetzen zuela ja, bukaera aldera gertatzen diren kontu horiekin edo hori zela soinu banda egokia, ez? Orduan, nolabait bi horiek markatzen dute hasiera eta bukaera. Gero badira tartean beste aipu batzuk, noski, baina nolabait bi horiek dira, ez, pixkat, gehien markatu zutenak. Nik uste dut, liburuan agertzen direla, lehen aipatu dut, ez, zaintzaren gazi gozoak, ez da? Nolabait, bi alde horiek edo agertzen dira. Alde gozoa badakigu denek zer den, ez? Denek behar dugu momenture batean zainduak izan, edo laguntza behar dugu, eta gero bestaldetik badakigu zaintza batez ere menpekotasun egoera batean dagoen jendearen zaintza momenturen batean ze gogorra edo ze zaila izan daitekeen, ez? Esate baterako gurasoen aldetik demagune, ez, lana eta zaintza kombinatu behar hori, ezta? Helduen kasuan hori bera, ez? Nor arduratzen da pertsona batek ezin duenean bere kabuz bizi eta hor sortzen diren arazoak edo gaur egungo bizitzak ere
daramagun erritmo hortan edo, ez? Nolako batzutan ez dugu geure burua ere zaintzen, ezta? Erritmo hortan eta zera hortan. Orduan, nik uste dut elako egoerak oso egunerokoak direnak edo islatzen direla liburu honetan eta edozeinek ikus dezaken ere ustez bere burua halako egoera batean.